zerbait berezia da eta ona da, baina ez daki guztiatik da, ez da gatzangatik, ez da piparrengatik, baina dauka zerbait asetze gaituna. X edo isa esate zaio noi orduan, nik uste sagardozalek aspaldi asmatu zutela, eta igual oso zehatza da, baina txinparta, ez dakizu zer, baina zerbait dauka, eta lertu zaizu hauian, ez? Bai, bai. Arratsaldeon, haze platera, ta gu eskatoz gure hitzak jatera. Genero ona bere zukuan, ta artelanak erdoil puntuan, gatzfin zein larri, egin hau zuen bi belarri, ta izan dadila elikagarri. Haze plazera txilidalekun, irudiok ikustiak. Dastamen eta usaimen plazer, ditugu suan izpiak. Entzumenaren goxagarritzat, berso min, berso estiak, aldi berean gozatu leizke, hemen zentzumen guztiak, ukimena ez bestiak. Sukaldaritzak eta bertsolaritzak bat egin dute Txillidalekuko zelaietan, bertso asutan izeneko emanaldi berezian. Ezin jakin bertsolariak sartu diren sukalderaino edo sukaldariak diren holtzara igo direnak. Gaur, bi sukaldari, bi bertsolari eta gai jartzaile bat arituko dira umamiaren edo bosgarren zaporearen bila. Aitzel Zugasti Arizmendi eta Maialen Kano Rekalde, gaurko emanaldiko sukaldariak izango zarete. Kontatu nolako izango da gaurko saio hau? Nik espero dut sorpresa puntua edukitzia, ezta? Pauso desberdinak dauzkan saioa da, fusio bat egingo dugu. Eta fusio horrek bertsoukuk bat dirudi. Bien artean egingo ditugu platerak, 4 plater nagusi prestatuko ditugu eta gero bukaeran 4 horiek bateratu egingo ditugu, fusionatu egingo ditugu, 4 horiek aurkeztu egingo ditugu. Umamiari buruz arituko gara, zeri esaten diozu umamia sukaldaritzan, ze elikagaiak dute? Elikagaiak dalkatenak dira, barrengorrik, txenpilloiak, ontsuak, tomatiak, fermentatuak. Japonetik datorren hitz bada, beraiek sortu zuten, bosgarren zaporea, esan dezakegu. Eta beraientzako da, zapore goxoa, zapore eharra, kriston zaporea. Ona etorri orduko bakoitzak bere bizitza, bere gauzak izango zaituzten eta zerbait ekarriko zenuten buruan. Gai izango zinatekete hori nolabait denarekin batera zaporera ekartzeko? Ez da broma aritzea, horrelako toki baten, gainera errodajea, jetxia daukagu aurten. Naiz harrigarri gertatu zar bat, horrelakoak esaten, hasi aurreko ordu laurdena, ez da goxoa izaten. Lerdea ugaritzen zait, mikrora hurbildu ala, ta pentsatzen dut jendeak gaur goxo hartu nazala. Flanen testura izaten dugu, mengeldardarka bezala, topa dizuet zuei testura, olio ipurdia zala.
hasi aurretik pensatu dut, flan bat ina nagok ia. Une hoietan heneukan urduritasun txikia. Zigarrotxo bat erretzekore, falta toki egokia. Neri ketuak gustatzen zaizkit, gazta eta izokia. Ketua naizun saioa, hemen ezin da ordea, baina emango diogu errepuntu kolorea. Zuek eskaini giro goxo bat, temperatura hobea, ta horrek ona bihurtuko du gure aho zaporea. Maite, gaurko saioan zuk bertsolarien eta sukaldarien arteko zubilana egin behar duzu. Zein erronka izan dituzu bertso saio hau egiteko? Bueno, sukaldaritza bere horretan iruditzen zait, oso mundu zabala dela, ni neuk ere dituen ezagutzak mugatuak direla, eta bertsolaritzarako joera handiagoa izaten, ezagutza handiagoa tokatzen zait pixkatez, bertsolaritzatik gertu egonda, sukaldariak ulertzekoa, pixkat aurretik ere prestaketa lantxo batzuk eta egiten aritu gara elkarren berrita izateko, eta pixkat hizkuntza eta hizkuntzak dakarren sormena, bertsolaritzaren sormena, eta sukaldaritzak berak ekar dezaken horren arteko, ez dakit, elkarlekuak edo bilatzea. Sukaldaritzari dagokionez, gai jartzailearen figura zerrekin lotuko zenuke badie sukaldariarekin edo zerbitzariarekin edo? Pixkat batzen bai iruditzen zait igual sukaldari laguntzaile edo izatea tokatzen zaigula, eta beste batzuetan edo oro har pixkat gaien prestaketa edo lotu daiteke nolait behar bada, ez dakit, lehen gaien aukeraketarekin ero, ez? Gero ja lehen gai horiekin zein aukeratzen duten, nola egingo duten, nola prestatuko duten, zenbat txikituko duten, ezekin asturia bertsolarien esku gelditzen da, baina bai. Hori eta pixka sartzekotan igual baxeraren aukeraketan. Baxeraren aukeraketan. Gazia igual topiko-tipiko bat esango dut, baina ni beti gazia esan eta itsasoa etortzen zait. Gaziak behar du gaizto puntu bat. Alegia igual bihurria hitza gazia da. Gaziarekin ere gertatzen dena, uste dut bizitzan ere gertatzen dela, eta pixkat horri buruz galdetu nahiko nizueke. Gutxian ona, baina pasata ezatsegina denari buruz kantatzeko. Gatza ere, neurrian, gauza ederra da, haren gabeziaren aurrean ere, derrepente konturatzen gara, baina pasa ezkero eragiten duen sentsazio hori. Zer da bizitzan zuentzat, gutxian ona, baina pasata ezatsegina. Balakua eta piropoa da, egoaren disfrutea, baina ez dakit komeni zaigun gehiegitan entzutea, ze ona aizen zein ona zeran, ta ezin erantzutea, nik nahiago de tarteka behintzat, txarra aizen apuntea. Ta albisteak aipatuz gero, ai etxetan zenbat dardar, orain birus bat bihurtu zaigu, presentzian behintzat izar. Ehunka albiste, milioik albiste, dena arro, dena apar, ta okitu arte informatzeak desinformatzea dakar. Beste gauza bat aipatuko dut,
burua aida lanean. Futbol zale naiz, aitortzen dut nik, beste askoren planean. Baina gaur egun futbola dugu, beti edo gehienean, kargantea da pantalla baten, egunero dagonean. Baina horri esker daude albisteak, beste gai batzutan geldi, ta komeni da aik isiltzea, baina hobe hor ez segi. Jakitekotan zuk dakizula, iruditzen baitzait neri, pertsonak izan ote lezake, inoiz bertsotik gehiegi. Sekula ez da berso gehiegi, lehen da biziko txutean, ze gozamena esan eta orbe bat erantzutean, noizbait gertatu leike gehiegi, edo zalantza batean, baina berriro erortzen zera, berso on bat entzutean. Osmosis bada, bata bestean zaporea hartuko duen pauso bat. Kasu honetan, barrengorriak edo txanpiñoak hartuko du erremolatxaren zaporea, bai? Eta erremolatxarak hartuko du barrengorrien zaporea.